Uneak juntatzen zire hartzez, ona toki batean gaboro guztiok. Guztiak juntatzen zire. Eta behin, bat atazer mondikoko etxukalaba bat, errantzeai, pues, itzuli behar da bordara. Porque atzendo bizizki da, ona iruiteko gauzak. Eta, bueno, errantzeko te ielafan, porque ez pize konfiantzi. Ielafan eta bai fan berdat, porque ni gaurrin behar bitu lan. Bueno, pues fantze. Eta haik esperatu zuzet toki berean, launari. Eta noiz behit ona haitzaute, eguna dela, gaba dela, niri ermaten da datela, urrikiak izanzkitela. Pues ja, pentsatu zute, zertzen, pentsatu zute. Konki horra dozire txera. Eta gero nahi no erran aiztean gortan indai, zatoian, pues, bazesima bat. Zakiena jorke baia ebazakite. Eta garabiltzen zute jendea. Eta gero ataria zerratu zai. Eta adios. Eta gero, karretera pastutzelik jaustara, pues, harpatu zute zer gori. Sima gori. Eta nor ziren baiek? Jendea harrapatzen zunak. Sorginak? Claro, bai. Pues orduan ditzen zire, brujak. Bruja ditzen zire, ez daki zer ziren, baina, bueno, pues nombre gori zute orduan. Eta adio. Jenda desaparezitzen zuta, pues adio. Eta gero gorraspatu zituzte zurrak. Eta eman zituzte analizatzera. Ja zer ustetakoa ziren. Baina, gero ni geokuk ez dakit zer resultao izan zen. Porque ni aurran hitze gortan guzian, Claro, pues nik orduan nituen 8 urte. Karretera intzenean, eta atra zirenean ez durgoek ona zertzeko. Eta gori, bai, pues, gala izan zen. Bai.